Bai, hirugarren diska, zuk esan bezala, eta aurkezten ditugu 13 konposizio berri, pixkat gure linean eta gure estetikakin. Bauzka berritasun batzu, batetik ibili ditugula ahotsak lehen aldiz, bi abesti kantatu dira, batetik Eñaute Elorritak kantu bat egin du, eta bestetik Silvia Iriondo abeslari argentinarrak beste bat. Eta bestalde, pixkat esan dela dantzaren inguruko estetika jorratzen duen disko bat, ez? Dantza bere esan nahi zabalenean, bai tradizionala eta bai kontemporanea. Eta hoxe da gure hirugarren diskaren oinarria esango genuke. Berezitasun bezala bi abesti abestu, aipatu duzu, baina esan hainbat artisten laguntza ere izan dezuela diska hau garatzeko momentuan. Lehen aipatu ditudan Eñaute Elorrieta eta Silvia Iriondo kantuan, izan ditugu baita Orekate Xeko txalapartariak, Iban Altzate bajoan, Bill Cooley amerikar bat salterioa jotzen, jende ezberdinak egin bat gure inguruko jendeak, egia esan bakoitzak eman dio bere toke berezia diskari eta bere timbre bereziak. Evoluzioa, esango benduke lehenengo germena hasia izan zen, aukeran dantza taldeak eskatu zidan bere espektakulo berrirako musika sortzea, eta handik aukeratu ditugu konposizio batzuk eta diskan sartu ditugu, eta gero ondoren konposatu ditugu kantu berriak diska osatzeko. Azken 2 urte hauetako lana izango benduke izan dela diskaren oinarria, eta gero jungea pixkanaka lokalean, Pello, Ramirez, Lorena Núñez eta Francisco Herrerorekin elkarlanean gauza forma ematen, bakoitzak bere aportazioekin, bere tokeekin, eta talde mailako lan handia eduki du diskak, eta gero grabazioa azken ekainean egin genduen, eta oraintxe kaleratu berri diska eta oso pozik. Diska honen singeleko Bihar abestiaren bideoklipa oso berezia, aipatu gabere ezin dut kontatu guztun lako izan zen bideokliparen grabaketa hori. Hasieratik lanki izan ditugun artista taldea, ez, Inigo Royo eta Xabi Ubeda eta beste hainbatekin. Kasu honetan baita bideoan parte hartu dute Raúl Campos eta Amaia Tobesek, eta iruditu zitzaigun ederra zala Garden diskaren kontzeptu bat, ez, jardinarena bideora eramatea, eta montatu genduen Usabalko Polikiroldegian jende pilo bat elkartu ginean, oso festa politxa, grabaketan parte hartu duten 50 edo gehiagok aktore bezala eta extra modura, eta taldelan poli baten emaitza izan da, eta egia esan sekulako jartzuna izaten ari da, eta oso pozik gaude emaitzarekin. Da, Tolosako aurkezpena izango da datorren astean, azaroaren 6an Topik aretoan, arratsaldeko 8:30, batetik izango ditugu dantzariak, aukeran dantza konpainiakoak, doinu batzuk dantzatuko dituzte, eta izango ditugu diskan parte hartu duten gonbidatu bereziak baita Tolosan. Proiektuan parte hartu duten modu bat bestera parte hartu duten jendeekin, festa moduko bat izango da, bideoan parte hartu duten jendeak, grabaketan, eta prozesu guztian inguruan ibili ditugun jende guztiorekin Tolosan kontzertu berezia izatea espero goxoa eta emotiboa.